logaritmoen inguruko ariketa batzuk agertzen dira liburuan, 22. 23. eta gero 51. Eta, bideo honetan azaltuko dizuet zelan egin behar dira. Gogoratu zer dan logaritmo bat. Logaritmoa da berretzailea. Hau da, logaritmo baten ariketa bat agertzen dira logaritmoekin, adibidez hementxe, hemen, idazten dugu log, ipintzen dugu hemen oinarri bat, kasuetan bi, eta barruan dago zenbaki bat. Honekin gauz galdetzen. Logaritmo bi oinarrian 34 da, ze zenbaki ipine behar dugun berretzen biarekin, bi berzen bat emoten dau 34. Vale? Orduan, ariketa honetan, denbora guztian gabizak galkoan bi berzen bat egin behar dugu 34 emoteko. Vale? Beraz, bakigu, bi bider bi lau, bider bi sortzi, bider bi 16, bider bi 32, bider bi 34. Hau da, 6 aldiz bidertu dugu. Zetsi da 6? Bi ber 6, 34 delako. Vale? Urrengoa, B. Zein da 16-ren logaritmoa bi oinarrian. Hau da, bi berzen bat egin behar du 16 emoteko. Bi ber lau egin behar dugu, ez? Bi ber lau, 16 delako. Bai? Urrengoan, C. Bi berzen bat egin behar dugu bat laurden emoteko. Gogoratu, bat laurden dala bat zati bi ber bi, hau da, bi ber minus bi. Beraz, zein da biren berretzailea emaitza bat laurden izateko? Minus bi. Erro bi izateko, bi berzen bat egin behar dugu. Gogoratu, erro bi aldugula idatzi, bi ber bat biren. Beraz, kasu honetan, bat biren da. Erro biren logaritmoa. 81 logaritmoa hiru oinarrian? Izango da, lau, ez? Zehatxik, hiru ber lau, 81 delako. Bateren, bat laurden, minus bi izan bada, bi ber minus bi, bat laurden delako, bateren izango da minus bat. Zehatxik, hiru ber minus bat, bateren delako. Erro hirurena, aurreko moduko erro bi. Hau izango da, bat biren. Zehatxik, erro hiru berdin, hiru ber bat biren delako. Eta lau berzen bat egin behar du 16 emoteko? Bi, ez? Lau ber bi, 16 delako. Ez, ariketa hau, amairuta. Denbora guztian gogoratu, logaritmo dira berretzaileak. Oinarriaren berretzaileak kalkulatzea. Imagina, oinarria ez dugula ezagutzen, eskatzen digute kalkulatzea oinarria, ea bakigu zein dan bere berretzailea barruko emaitza emoteko. Haren kasuan, daukagu, 10.000 dala B ber bi. Kontuten zen da B positibo izan behar dela, B izango da 10.000-aren errokarratua. Hau da, 100. Beren kasuan, zer daukagu? B berriru 125 dala. Horrek esan nahi dau, B izango dala 3 erro 125. Hau da, 5. Konturatzen badari, denbora guztian nago ipintzen. Oinarria ber emaitza berdin logaritmoaren barrukoa. Hau da, zen B borreko tau, hobeto C, hau da, B ber minus bat berdin lau. Hau da, zer da B ber minus bat? Bat zati B. Berdin lau bada, horrek esan nahi dau, B izango dela
bazati lau. Bai? Eta maitzeko D. B ber bat biren berdin hiru. Hau da. Erro B hiru bada, B da bederatzi. Vale? Bueno. Eta hurrengo honetan hemen ditugu ekuazio esponentzialak. Ekuazio esponentzial errezak definizioaren bitartez ebatzi behar direnak. Ekuazio logaritmikoetan, aurten ez gara sartuko urranditan, baina izendatzeetan x agertzen diren ekuazioetan eta errodun ekuazioetan gertatzen da, hau da, egiaztapena egin behar dugula, ekuazio logaritmikoetan ere egiaztapena egin beharko zen. Hemen egiaztapena ez da izango ordeztea soluzioak eta konprobatzea hiru dela, ze hori ziur izango hiru da, lehenengo ekuazioan adibidez. Egiaztapena da bakarrik logaritmo barruan dagoen adierazpena ordezterakoan ezin dara izan negatibo. Negatibo espada, listo. Egiaztatuta daukagu. Bueno, zelan planteatuko ditugu ekuazio hauek? Bueno, haren kasuan. Logaritmo bi oinarrian, bi x-ken birena hiru bada, horrek esan nahi dau, bi ber hiru dala bi x-ken bi. Beraz, desagertu da logaritmoa eta ja daukagu lehenengo mailako ekuazio bat. Hau da, 8 berdin bi x-ken bi, hau da, bi x berdin 10, x berdin 5. Baten bat ibiliko da esaten, bi x hemen dago, eta orain hemen eskerraldean, zehatxek ez dago aldatu ikurra. Bueno, egin duten izan da, minus bi. Ona bidali, eta gero, 10 berdin bi x edo bi x berdin 10, berdin dio, bale? Beraz, soluzioa 5. Ordezten badugu 5 logaritmo barruan, bi bider 5 10, ken bi 8, positibo moten duenez, ez dago arazorik, balio da. Vale? Aurten ez gara sartuko ebazten, osea, egiaztatzen. B. Berriro, bi oinarria, ber logaritmoa, ber minus bat, berdin barruan dagoena, x ken bat koma bost. Hau da, bat biren berdin x ken bat koma bost. Bat biren da 0,5, ez? Bat koma bost, ona ekarrita daukagu 0,5 gehi bat koma bost berdin x. Hau da, x-a da bi. Vale? Zeren kasuan. Zeren kasuan daukagu bi ber bi berdin lau x. Hau da, daukagu lau x berdin lau, hau da, x berdin bat. Eta D, daukagu bi ber 0 berdin x karratu ken 8. Hau da, x karratu ken 8 berdin bat. X karratu berdin bederatzi, kontuz hemen, x berdin plus minus erro bederatzi, hau da, plus minus iru. Vale? Kasu guztietan ordezterakoan logaritmo barruan dagoen adierazpenean emoten dau balio positibo bat. Beraz, soluzio guztiak izango ziren baliogarriak.